LAB Euskal Sindikalismo berria gara. Aintzindariak izan gara kapital bizitzaren arteko talka sindikalismora ekartzen, sindikalgintza feminista praktikan jartzen, bagoaz urratsak ematera sindikalismo antirrazista batera, gazte prekarietatea borrokatzera, haize freskoa ekartzen duena sindikalismora. Horixe da LAB. Sindikalismo feminista da, residentzitako emakumeak, beraien hitzarmen duinak eskatzea, ez beste egin esan behin dutelako, baizik eta zaintzaile bezala aitortuak, onartuak eta baloratuak esan nahi dutelako. Bagoaz LAB langile guztien etxe komun bilakatzera, bagoaz lantokietan greba eta mobilizazio gehiago antolatzera, bagoaz kalean herri mugimenduekin eskuz esku borroka sozialak auspotzera, eta bagoaz Euskal Errepublika aldarrikatu eta batez ere Euskal Errepublika gauzatzera. Euskal Gizarte Segurantza, Euskal Lankodea, Euskal Esparru Sozioekonomikoa eraikitzera.